Arratsaldeon, ongi etorri denoi. Gaurko udal osoaren ohiko bilkurari hasiera emango diogu. Eguneko lan zerrenda, aurreneko puntua, aurreko bilkurako aktaren onespena hala nola egokia. Zerbait, buruz? Bai, zori. Bai, 72. horretan. Ez da, zera horretzen, ez dela. Zabitzen oso gain, kabla barrena dio, eta gero biharren puntuan, etxo eta bertako batzordetara, zinegotzea joan behanean, bere ordez aditu bat joatea duzuelako, eta ez duzuelako horretzen. Beste zerbait? Esketan ego, burun. Aldeko botoak, galtzeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Bigarrengo puntun, gaztelania eraikinaren beko solairuko erabilera lagapenaren onespena hizkuntza eskola zerbitzua emateko. Hemen azkeneko momentuen ikusi ez dute berriz dokumentazio bat behar dugula, baina gora beratxo batzu dauzkeu, eta puntu hau erretira dago momentun dauzkuen puntu etxe lotzeko. Agarri esan duzute, puntu dauden lotzeko etxe burokratiko dira, eta ez da hola indaun folietutan egin publika emanen da bar, zer ikusik irikiko egin fetxatan eta zertzko. Orduan, ez dakit, Moskau merezetan hau egunia? Bai. Moskau. Orduan proposamena da, esan da bezala, bialdu zauzten bezala, biharren diktamena eta barra handiken ez dugu aileu nahi deuneaino, eta erretira dutu puntu hau, urrungo, ja osautekun berriz azaltzeko. Honen buruz zerbait galdetzen aldeko bat ematek eta ez dela bosketan. Zati zute da formalismo burokratiko batzuk da. Ez daukenak ze influentzik eduki, ez du naukiko da hon proiektua martxan ipiniteko horretan aurrera atatzen. Ordu nioak ezarez batmo esan bosketan ingo. Aldeko botoak puntu hau erretiratzeko. Hau batez onartu. Hirugarren puntun, kreditu gehiagarrien bidez kredituak aldatzeko, hirugarren zenbatkidun espedientearen onespena. Danak, sartuerten txiki bat dengo, bakizute hemen itxeituten guztianak komisiotan itxein dut egila, baina pixket azaltzile batzuten ez dakizkitortzen. Komisizun komentau gendun bezalaxe, proiektu aldaketa honetan dauzkeunak die pare bat partida kapituloz aldatzen zaizkunak, ikeza kapitulu ruralez eta bazerregi eta pasatzea eta baite aigerukaleko sentidu aldaketa hori biharren kapitulun dago eta 6. kapituloa pasatzea. Gero daukeu partida importante bat da hona jarrike hizkuntza eskolako ezbarkau izan dut. Eskola profesionalin modulo jarri berdana menpekotasunentzat horrentzako horrobrak egin aldaitezen. Eta gero ja daude kiroleko partida batzu nominatibo bihurtzeienek. Eta nik hortxe matematek zauz ezateko gali nuke, Bai, bat erretien boska arrazoitzen. Ni eta 16ko horrekontuetan ezeskoa boskatu genuen eta arrazoiak garbi azaldu egiten. Kreditu aldaketa horretan, horretan diru gutxiago gastatzeko eskaera egin genuen punturen batean diru gehiago beharko duzula. Aldaketak erabakitak hartzen dituzuen eta parte hartzean ere ezaduztasun handia ditugu. Beraz, nahiz eta puntu askotan gastatuko den dirua ondo gastatua dagoen iruditu, abstenitu egingo gara.
Eskerrik asko zuekin, ematek zerbait izateko, bozketa ingo, aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Ondagoarrengo puntua eguneko lan zerrendan. 2015ko Azkoitiko Udala Zobiorro Elkargune Institutua San Jose Egoitza eta Azkoitia Lantzen Lesearen kontu orokorrak eta kontu konsolidatuaren onespen. Ematek hemen buruz esplikazio bat berbaldin bau, horreno komisiotan hartuko dueneko baldin badea, zerbait esan, eta bestela zuzenin bozketan. Guk esati bakarri Azkoitia Lantzeneko kontuko ez diteula oso garbi ikusten, da gana batean nola bozka berdan, absteniko gara. Gu, ez dugu zalantzan jartzen, bai udaleko teknikariek eta enpresia pribatukoak lan egokia egiten ari direnik eta kontuak legediaren barne egongo direnik ere. Baina badakizue, gu behin eta berriz Azkoitia Lantzeneko estatutuen aldatzea askatzen ari garela, bertako lantaldean adituek ere parte har dezaten eta herriko onuragarria dela ziur gaudelako. Azken egoen bilkuran udaleko idazkariak ez zuela gomendatzen ere entzun genuen. Baina garrerako datorren edozein kideri emango diogu guk beti ongi etorria. Naiz eta azken erabakiak bati ere politikariak hartu beharko luke. Eta bestalde, parte hartze politikarenek dugun desadostasuna medio azken ditu egingo gara. Kontuak aztertu ondoren ez baitugu ezer arrarorik aurkitu eta esan bezala teknikariekin konfidantza osoa dugulako. Eskerrik asko zegoekin, bakizu tema honetan beti galdera egola erantzun berdin ematizola askotan dan hogati utzik abestat errepikak. Beste ematek zerbait eskoke esateko, bosketa egin. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta geratzen. Bosgarrengo puntua, Azkoitiko Udala eta Kale Nagusia Laroei eraikinaren jabekideen arteko hitzarmenaren berri ematea. Dokumentazio guztia horrak ezuta, hau dekretos onartzea, horretik daude gaur berri emateko. Prozesu obra diku, hitzarmen bat lortzea guz, propietazioekin, adostasun ise unetik uneko dugu, eta izesate, freko txikimatot eta lagoten ematen noezten, batiz bat, erentzi batzuk eta ahondiken aurre emateke daudelako eta tarte hori horretik eman dizo plazo bat, eta horren tema horiek danak representatzeko nago dugu eta esate dugu epe hori nego izan goela, horren akatzak porcentak txiki baten eta berriz egiz behar dino elikot burokratiko gerentzizek eta desarrollatzeko dauzkebela eta bar, baina plazo horretan sartuko hila eta bar, orduan behin hau lortute, gaur bertan egon da azkeneko kontaktua, goizin egon naiz ekonomi finantzierako zuzendaria bizezagukin, Ibon Zamaniego da honakin, eta biak arduretzen aidia, prozesu hau aldan azkarren amateko eta bere ala kompromiso bat eukiko, lotzen duteko honen bukaeria. Irailako gehiago berriz, oso pinta hona dauke, eta askotan beste komisiotan laneri haitu izuten bezala rekorrido hauetan pauso aurre emada atzean berzeteila dio, oingo hontan, eta zetea bakarra, nago intzet ez dut uste pausoi atzean mamerko honi, eta epe moz baten tema hau ziero biderote hori gola bukaera bat egiteko. Honen buruz nahi bat emazute zerbait galdetu, nik erantzuni gaudet, esango izute eta ez dela horro bago lan bat. Hairu dugu. Bai, nire izberan dut dena oposten garela, esango nuke Nagusia Laroiko arazo honek aurrera pasoak ematen dituenean. Eta ez hemen gaudela bakarrik, garri osoa baizik. Beraz, berriz ere zorionak eta lehen bailen gauzatzekoak garen bertan eraikiko diren etxe bizitza
eta zaharrentzeko. Eskerrik asko, Zerbakin, Estenatek, zerbait izateko? Bueno, basako gardu horren puntua, eta da, 6. esaten duna, behin betiko, onespenen berri ematea. Eta horri suelto hortan, ordeko zutean, 2008 maitzaren okamarreko udalbatzak onartutako eta legazio hori egon ez denen behin betiko onartute dira 2008 urteko bat konpromiso kreditua. Azkoitiko udalerrian euskara sustatzeko jarduerai diru laguntzak emateko oinarrien aldaketan. Eta 2008ko ekainaren gotarateko udalbatzak onartutako eta legazio hori egon ez denez behin betikoaz onartuta baitere kreditu gehiagarrien bidez kredituak aldatzeko 2 zenbakiko espedientea. Horrekin batea, 7. puntuan dugu zute, aurrekontuari buruzko informazioa, eta beti, kontuan jauteko esateuna, nahi baldin azute arkaratzeko detaile batzuk eta gizoa, beti dispuesto daude, interventzio baina, aparte nago induzera. 8. puntua da, galde erreguak. Gu pare bat galdera. Bueno, lehena kali nerreterra galdetu izen digulako, ona ekartze du. Kartela da pankartak irabarrak kentzeko orduan ze irizpide jarraitzeien, batzuk ordu bete, 2 ordu egun bat iraute belako, da beste batzuk astik iraute belako. Horren, esan dugu ze irizpen, Miguel Angelek erantzun zuen baino igual beto, baina ordenatza da, tema horren buruz, eta nik uste galderia alderaz kamer dela. Ez ze irizpen ibiltzen ekintzeko, baizik ze baldintze beteta jartzea. Ordenatzea egin zeitu bezala ekintzaldia, ala goman da ekintzeitu. Hortik hasi gara, porque ondo ipinike baldin moda, dana regulatu egoak endure noizein, baina ipintzen baia goman dago, eta prozesoa segitzeke ordenatza baten barru sartuta dana, zein inbertzago galderia. Kentzei joen nahi, ala ikintzen nahi. Zerbait gaina izin dazun gara jel? Ez. Beste galderek? Ez horren arire, ez galderi da batez bat, batzuten horreilako kartel bat bestin ondun, kondizizio guletan da kartel bat kenditelako da beste batez. Horretxatu, beste gero. Bueno, usteak aztidan ez dala egun kartelik endu behar, behizik, akordatu da hemen, normalien, agerra esan duen bezala, normaletik bazio, desarriko marron parti, aldan azkarnak endeuna. Egin janadek, zerbitzu kentzitxik, zerbitzu limpizate egatzeanak, da batzuten kendu itxik eta bestatzen itxik kendu, baina ez handalako batzuk kentziko eta bestatzen ez kentziko, baizik, momentu baten igual bezikan akordatu kendu dira, baina galdu dago nadek, ordenatzen markatzen baldimo, alde zaharrin barruen kartelak kendu guela, zidin duen lakitzen. Da, beste galderie, azken aldixe gertatzen nahi din atentauen ingurun batzu gaitzisteko, da beste batzuk ez gaitzisteko ze kriterixo jarra ditzen, Frantziku bai, Afganistaneko ez, Zaginun bai, besti ez. Bat, eta danon ordez, dudeik ez daulako alaizen minatzuelako. Holako personan eskubideen kontra ikusten dauzana, aurka daude. Danak. Baina Somalian da Angolan gertatzen nahi. Baina eudelen batean nola gauden, eudelen barron ez dakit zenbat nazizio gehan, Consejo Europan, dago, akordo bat hartuta, Consejo hortan dauren nazizio izetan gertatzeini, azaldu gara daukela. Hoxe da irizpena. Baina kaldera hauek, nire izteza beti, biharren kontenio gikote dira. Aber, esan duen balixo, bizitze batek berdin Kenian, Parisen bezala. Eta ez dut dudei, alaixe balixo dut. Berdin balixo dut. Baina, Consejo honen barron dauden tema batzuten, eta egunero zela biloeko enuke, porque egunero berkatzea hau, klaro geldio etxela, gu taldeo etxela, dana aurka daudela. Eta azalpen dela direktriz bat segitzela. Nazan izu zer direktriz. Zerbait dugu zugatetzea? Ez gu, proposatzen dela batzu bezala besti direktrizetik kanpo gala bere kasakare gaitzetxin egitu. Entzun legeritza proposta. Beste galderek? Bai, Josep Agin? Ni berriro ere,
indarkeria matxista salatu nahi genuke, pasaden aste bukaeran ere, beste hiru eraso jasan, nahi dituzte beste hainbat emakumeek, Barakaldon, Getxon eta Lezon. Eta Andra Maixek datozela jakinik, eraso hauen aurrean, tolerantzia zero eskatu herri osoari, jaia bakean eta diru jatorrean ospatu ditzagun, nazka ematen duten erasotzaile hauei denon artean aurre eginez. Eskerrik asko zuekin, eta ados daude, tolerantzia zero, egon momentu gazartzeko nola pentsatzen udal gobernuak, beti izan da Fermanen buruz tolerantzia zero, eta Andra Maixetako eta da, komisiotan informote ustet, ziur nago, ez ontzatela, bakizute, egon diken da imola kampaina bat esan aligen horri, berezi bat, batiz bat, jendean egizateko, errespetu berdala, erasuen kontra eta baldima gertatzen baldima izateko, alkoholakin eta bar ikusiko dituzute, azkin batzuk berezizek ateko ditu, ez da guitako. Eta uste horrekorri, momentu ondo uste guk ezkak itanok, danak hartzeko. Beste galdera bat? Bueno, beste galdera egizpaldimo, esan gizutet, gaur, eta egilean bezala esantzi, eta etxago gustatzen nola egitzeko, eta norbeten akordara ziren dezute, baina gertatzen egin berriz, azkabarra dugu gertatzeko, hola gertatzeko, baina horra atatzeko tema da guztu. Eta zeatiken kanpoa, lan zerrendatiken kanpoa, uste zunte sortzi puntu gauzken, eta ruko dugu galde erreguak, behatzigarren bat dakarreu, dokumentazioa jasotzen eta Markoniako adendar momenizua espeziko galak eta Markonia egin denenan araberan erabaki bat hartzeko, oinarteko aurretan gauzeago berdin samarrekin gertuagoan bezala. Eta aurre amateko, lehenengo merdana da, lehentasune aldoken ikusi telmanik, esuntonik. Eta hortako, bosketa bat emerda. Lehentasune ematen molde mazako, bosketa indeko, berriz boskakoa, amigo izpena aurre atagaz. Eta espaldi mazako lehen. Zuzenita txiki bat. Iringi baino. Ni datuak ez guazak. Ez gauza bat, ez diktamena ez dago, diktamenean egin behar da zuzenketa txiki bat, zeren mankomunitatean gai hau boskatu zen 2006ko uztailaren 21ean, eta ez ekainean. Orduan, gaizki dago, eta zuzendu behar da, hor zaudetenek jakin badezute, baina horregatik dator hau bain presaka, zeren azken finean uztailaren 21ean, eta ohiko plenorik ez dagoa guztuan. Asko doña, nio esaten egin zen prozesua, uste zuzena dela, eta lehen bosketan godula, lehentasunik bat duntuneko ez. Horren araberan, bosketa sartuko beha, emate altzako lehentasun honi, aldeko botuk. Zalikeu, joria absoluta berrizetea, eta horretako kontrako botuk, abstentzioa. Baina beste bost prozedimentu dauzkun bezala mankomuniarekin, gizuten temiatik eta ondo informote zeutenatik, hemen berdine da, irizpena ikuste zuten bezala da, Urru Berriko Mankomuniaren batzar negozia 2016 uztailako tartean egindako bilkuraren onartutako ondorengo ebazpena inpugnatzea eta beraien aurka eta administrazioarekin jauzi elegitea orkestea. Bigarrena eta bosgarrena eta hori ikuste zuten. Hemen bosketa ingo, aldeko botoak. Eta bai, itzariat zautu ikusik eparko esan. Gure taldetik batzordetan entzun dugunaren arabera, badirudi eusi goregite hau hartzearen aldeko arrazoiak entzun ditugu bakarrik. Beraz, nahiz eta oraingoan ere oso berandu ibili, baiezkoa, eta lehen denbora egoki markatzearekin dagoen arazoa, lehen baina zuzentzea eskatzeko genizueke, gure bozka arrazoi honengatik atatu beharra ez eguna gogutatzen. Asko, zenbait zauzateko, Begoña, nahi oso zauzateko que añade punto honetan? Zagit, nahi duten, entzun. Bueno, lo único, adierazi behar dut, hemen, adenda honetan, beste bira bat ematen zaio hitzarmenari, konbentsazio hitzarmen bat bezala jaio zana, jarraitu zuen diru laguntza hitzarmen bezala,
berriz honen bitartez eman zaio konpentsazio izaera, esan nahi dutena da, bere izaera juridikoa junda etorri aldatzen juten da hartzen den erabaki bakoitzean, eta kasu honetan, behintzat, eta nire ikuspuntutikan, nik ohiko eta ezagunak diren arrazoi ez gain, planteatzen dudana da, hemen azken finean eman dana izan da, diru baten emakida, dirukopuru baten emakida, zuzenean sozietatetik udal batera. Ez da pasatu mankomunitatetik eta hori oso datu garrantzitsua da kasu honetan. Orduan, nik adierazten duena da, nire txostenean, udal edo mankomunitateko edo sozietate administrazio publikoen sozietate instrumentalek dakate izaera merkantila, pribatua, eta ezin dute diru laguntzarik eman. Donazioak, doaintzak egin ditzazkete, hainbat kondiziotan edo hainbat egoeratan, baino diru laguntzak ezin dituzte eman, eta hor, gainera, erantzi ditut, hainbat sententzia eta hainbat doktrina hori adierazten dutena. Gero, beste alde batetikan, etengabe, mankomunitatetik datozen txostenetan, nahaztu egiten dira bi kontzeptu erabat desberdinak direnak. Eskumena eta xedea. Mankomunitateak noski baduela eskumena diru laguntzak emateko, sustapen ahalmena berari dagokiolako edozein administrazio publikoari bezalaxe. Baina gertatzen dena da, ahalmen hori beti egikaritu gauzatu behar duela bere kompetentzian, bere xedearen barruan. Eta mankomunitatearen xedea, 5. artikuluan argi eta garbi adierazten da, ze zerbitzu eta ze programa garatu behar dituen mankomunitateak eta dana daude lotuta hondakinek kudeaketarekin, salbu azkena ingurumenari buruzko informazio eta sensibilizazio kanpainekin, hori baita ere, eta horiek dira mankomunitatearen zerbitzuak eta programa. Beraz, ez bidegorrien eraikuntza, ez espaloien konponketa eta ez kaleak egitea, hori ez da mankomunitatearen xedea, beraz mankomunitateak ezin du inolako laguntzarik eman xede horietarako. Baldin eta mankomunitatea osatzen duten kide guztiek hori onartu arte, behintzat estatutuen aldaketaren bitartez. Eta azkenik, erreproduzitu dut, urteak izatea izaten du baita ere ondorio bat eta da memoria hortxe dagoela. Euskal Herriko Epaimahai Gorenak 2000ko abenduaren 28an eman zuen epaia edo sententzia, Azpeitiko udalak eratu zuenean bere kabuz zabortegia kudeatzeko soziedade bat. Azpeitiko udalak eratu zuenean soziedade bat. Sententzia hartan, gero Epaimahai Gorenak ratifikatu zuela baita ere, ezabatu zuen, aitortu zuen erabat nuloa egindako soziedade hori, arrazoi batean oinarrituta. Eta da, behin udal batek erabakitzen baldin badu, ahalmen bat, zerbitzu bat, kompetentzia bat, mankomunitate bati ematia, ezin dula gero berak zerbitzu bera ematia, zeren horrek dakar bikoizketa. Eta momentu honetan gainera arrazionalizazio legearen ondorioz zer esanik ez, nik ematen baldin badiot zerbitzu bat mankomunitate bati, ezin detena da nik neuk gero mankomunitatetik diru hartu, mankomunitatearen zereginak direnak neuk betetzeko. Eta hori gertatzen da, adibidez, hemen definitzen diren hainbat programekin, adibidez, zabortegiaren itxierari buruzko programak, kasualidadez gainera, uztailaren 21ean bertan, Lapatx Sozietatearen Administrazio Kontseiluak erabaki zuen zabortegiaren... Bai? Lapatxeko Kontseiluan onartu zen ekainearen. Ekainaren 22an, bai, biak batera egon ez ikusten eta. Erabaki izan, zabortegiaren itxierari buruzko kontrola, jarraipena eta LKS enpresari ematea, eta aldi berean hitzarmen honetan ematen zaie ahalmen berdina edo ematen zaie zerbitzu berdina Azpeitiko udaleko teknikari, zerbitzu teknikoei, hori ezin da ulertu eta nik neuk benetan ez dut ulertzen. Gero beste alde batetikan, garbiguneari buruzko lanak eta hor programa horietan aipatzen direnak, horiek danak dira mankomunitateari dagozkion lan eta zerbitzuak. Eta mankomunitateak ezin duena da,
hartu eta azpeiti edo zein da, azpeiti izango balitz berdin, edo errazien izango balitz berdin, edo izan berdin da. Ezin dena da, mankomunitatearen ahalmen hori entregatu udal bati arek egin dezala. Eta horren probagide bezala, dago, lehen adirazi dudan bezalaxe, Euskal Herriko Epaimahai Gorenak 2000. Urteko abenduaren 28an emandako epaia. Eta labur bildurik, arrazendamendu berrien aurrean erantzun berriak ere bai. Eskerrik asko, doña. Miguel. Nosotros, en relación al tema, queremos manifestar nuestra extrañeza porque parte de los ediles de este ayuntamiento no ejerzan la defensa de los intereses del municipio, porque en definitiva el tema se reduce a una simple cuestión, y es de que uno de los socios detrae unos fondos de la sociedad para su beneficio al margen de los intereses del resto de los socios. Por lo tanto, lo que a nosotros nos parece del género bobo es que el resto de los socios no ejerciten su derecho a defender su interés legítimo en esos fondos, que de forma arbitraria, y lo estamos viendo, porque el Ayuntamiento de Azpeitia ya ha cobrado esos fondos, probablemente incluso ya los haya gastado, y lo que ahora está tratando es a ver qué traje le viene bien para justificar el dinero que se ha llevado al bolsillo. Por las razones que aporta en los distintos informes, Azkoitia también tendría derecho a unas subvenciones parecidas. Sin embargo, que yo sepa, a Azkoitia eso no se le ha ofrecido. Simplemente por esa cuestión de desequilibrio entre la retribución, la participación de los distintos socios en el capital de la sociedad, a mí lo que me parece es ilegítimo que un representante del ayuntamiento como socio de esa sociedad no ejerza hasta las últimas consecuencias sus derechos para no verse privado de ese beneficio. Gracias, Miguel. Comparto tu opinión. Estamos asombrados de que efectivamente está ocurriendo eso. Y aprovecho la ocasión para decir también, porque se ha opinado de otra forma en otros estamentos, de que yo personalmente apoyo y confío en la buena labor de nuestros técnicos, tanto de la oficina técnica como jurídica, en este tema. Cosa que otros señores han adoptado por otro camino, diciendo que más que los de casa, pues tienen confianza con los de la mancomunidad. Y si no hay ningún tema al respecto, desearos que tengáis... Perdón. Vamos a proceder a la OTN, que traigo de aldeko botoak. Kontrako botoak.